Gusten duzue, oeak puntxu-puntxuan jartzen harrapatu gaitu zue, Marta, hemen goxo-goxoten da, baina etxegabekoek hemen lo egiteko baldintza batzuk bete behar dituzte. Bai, lehenengoan elkarrizketa egiten zaie, eta beno, kontuan hartzen da, ba, ze osasun egoera daukate, egoera ekonomikoa, eta garrantzitsua da ere, irian zenbat denbora daramaten. Eta beno, baldintzak bete baituzte, ba, tiketa lortzen dute, ba, aste beterako. Eta berri dezaket ere, bai. Hori da. Marta, hemen telebista badugu, mailak, dutxak, ze zerbitzu eskaintzen da hemen? Ba, hemen lo egin daiteke, baina baita ere, ba, gauetan zerbait beroa ardezakete, ba, salda, kafea, tabar, eta gero telebista ikusten da, kartzen jolasten da, izketan egea, eta baita ere dutxa ardezakete. Eta giroa, zer moduzkoa? Ba, normalean giroa naukagu. Gaueko aterpetxe honetara etortzen diren 10 etxegabekotik 9 atzerritarrak dira, gehien bat magrebtarrak eta saharakoak, batipat gizonak eta batez beste 37 urteko adinekoak. Marta, bigarrenez, urte osoan irekita aterpetxe hau, zergatik, zer dela eta? Ba, beharra zegoela ikusi izan, jende asko dago kalean, ikusi genuen, eta horregatik erabaki dute, ba, aurten ere berriro irekitzea. Aurreko urtean, okupazio tasa oso altua izan zen, 189%, eta are gehiago, aste guztietan, tiket guztiak banatzen dira, eta beti badago jendea txarteli gabe gehatzen dena. Hemen kanpoaldean dagoeneko hotz dexente nabari da, izan ere negua gero eta hurbilago dago, eta injustu horregatik gaurtik hasi eta martxoaren 31ra bitartean 0.7 temperatura dagoen gauetan, udal aterpetxeek ohe gehiago eskainiko dituzte etxegabekoentzat. Jartzen dugu, ba, udaltzaingoekin eta beste gainontzeko eragileekin, ba, sistema bat non kalean dauden guztiak daukate eskubidea ohi batean lo egiteko. Abigetxean 10 ohi jateko jartzeko aukera dugu eta Zorrogan beste 10 bat ere jartzeko aukera dugu. Behar gehiago edukiko bagenun, beste gune batzutan jarriko genuen, zalantzi gabe. Osea, helburua da inor ez dela geldituko nahita kalean. Entzun duzu beraz, datozen hilabeteetan hotz handia egiten duenean etxegabekoek izango dute non lo goxo egin. Donostiatik Asier Rotegi Euskal Herria zuzenean.